Kaixo guztioi, gaur hasiko gara konposatu oxigenatuekin, bale? Eta ikusiko dugun lehenengoa izango dira alkoholak. Bueno, ikusiko ditugun lehenengo konposatu oxigenatuak alkoholak izango dira, bale? Konposatu oxigenatu bakoitza funtzio bat izango du. Kasu honetan, alkohola izango da gure lehenengo funtzioa, bale? Orduan, alkoholak identifikatzeko ze ikusi behar dugu konposatuan? OH. Vale, hidroxilo ioia. Beraz, OH ikusten badugu alkohol baten aurrean gaude. Alkoholak egon daitezke katearen erditik eta muturretan. Vale, hor ez dago mugarik. Vale, ikusiko dugu beste konposatu oxigenatu batzuetan agian bakarrik egon daitezkela muturretan, erditik, hauek berdin dio, vale? Erditik zein muturretan. Orduan, ikusten duzuenez, bada hidroxilo ioia lotura bakar batekin. Orduan, zintzilikatzen badugu hori edo zein karbonotik eukiko ditugu alkoholak, adibidez. Imaginatu karbono honetan nahi dudala OH zintzilikatzea barkatu. Bale, bueno, ba, beti egiten dugun bezala, karbono honi orain, zenbat hidrogeno falta zaizkio, lau lotura izateko. Bueno, ba, alkoholarekin badauzka hiru lotura, beraz, beste hidrogeno bat jarri behar dut hemen. Muturretan badago, izkinetan badago. Bueno. Hor, zintzilikatu nahi badut, zenbat hidrogeno falta zaizkio karbon honi? Bi. Vale? Hauek izango dira, edo izango lirateke forma garatuak, vale? Guk normalean ikusiko ditugu forma laburtuak. Orduan zuei jakitea normalean alkoholaren lotura ez dela idazten, vale? Gogoratu normalean idazten ditugun loturak dira karbonoen arteko loturak. Beraz, hau alkoholarena normalean ez dugu adierazita ikusiko. Vale? Orduan hauek dira benetan nola ikusten ditugun konposatu hauek. Vale, lotura hori markatu gabe. Liatzen bazarete, ez baduzu ondo ikusten, naiz eta forma hau agertu, zuek garatu. Vale, argi izan, OH dela bakarrik lotura batekin, eta orduan garatu ezakezu eta horrela hobetu ikusten baldin baduzu, ba, primeran. Vale? Izendatzeko, zea atzizki daramate? Ola atzizkia. Vale? Orduan, hasiko gara lehenengoa izendatzen, bai? Hemendik aurrera izendatzeko zein izango du lehentasuna, funtzioa, lotura, erradikala, vale, funtzioa, vale? Hemendik aurrera ja menperatu funtzioa izango dela garrantzitsuena. Beraz, funtzioa daukan karbonoak izan behar du zenbakirik basuena, vale? Posible den basuena. Beraz, kasu honetan nondik hasiko naiz zenbatzen? Bueno, ba, hemendik hasten banaiz, hau izango da lehenengoa eta alkohola daukan karbonoarena bigarrena. Eskuinetik hasten banaiz, lehenengo, bigarren eta hirugarrena, vale? Orduan, ezkerretik. Zenbakirik basuena daukalako alkohola daukana. Vale? Orduan, izendatzeko, zer egingo dugu? Orain artez, egiten genuen erradikalak, karbono kopurua, lotura, eta orain gehituko diogu aizenaren amaieran funtzioaren marka. Kasu honetan, ola. Orduan, erradikalik ez daukagu, beraz, zebez, lau karbono, beraz, but, loturak, eta ez ahaztu, normalean, bakunak, guztiak bakunak direnean ahazten dituzu, duzuelako ano marka, bale? Edo an, kasu honetan, ez delako izena amaitzen. Bale, orduan, butan, bi, ola. Eta bestea, butan, bat, ola. Bat, baino gehiago baukagu. Adibidez, vale, posible da katean alkohol bat baino gehiago gotea. Ja, jarriko dugu erradikal bat baita ere. Kasu honetan, adibidez, vale? Nondik hasiko gara zenbatzen? Bueno, ba, nondik aukitzen dut lehenengo alkohola lehenago? Hemendik, ezkerretik berriro, vale? Orduan, hortik hasiko gara zenbatzen.
vale? Eta izendatzeko, ba, beti bezala, iru metil, lehenengo erradikalak, iru metil, karbono kopurua, pent. Kasu honetan, guztiak bakunak dira baita ere, orduan, han, eta gogoratu, gero, atxizkia jarriko dudan, ez hau da, di, tri, tetra, atxizki horiek jartzen baldin baditut, bakizue, bi kontsonante jarraian ezinezkoa dela. Ta orduan, beti jartzen dugu. O, eta gero ja, diola, male? Eta gero, bueno, ba, non dauden, bi alkohol horiek. Bat, lau, diola. Noiz ez dugu jarri behar zenbakia. Male? Pues aukera bakarra dagoenean, hau da, adibidez. Kasu honetan, ba, hau izango da, eta nola. Zergatik ez dut esan, etan bat hola, aukera bakarra dagoelako, bale? Hemen jartzen badut OH jarri duan moduan, hau izango da lehenengo karbonoa, eta hemen jartzen badut OH, hau izango da lehenengo karbonoa. Beraz, beti izango da etan bat hola. Orduan, beti bada etan bat hola, bat hori ez da jartzen, eta nola. Bale? Nik norbaiti esaten badiot eta nola, badakielako hau jartzen. Beste adibide bat, kasu honetan lotura batekin, eta zuek ikusteko ja lehentasuna daukana dela funtzioa, bale? Lehenengo karbonoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena. Ez gara hasten loturatik zenbatzen, baizik eta funtziotik. Bale? Jarriko dugu hemendik metilo bat, eta horrela denetarik izango dugu. Bale, pues venga, iru, metil, but, iru, eno, bat, bi, diola. Bueno, eta geratzen zaigu bakarrik, ba, bentzenoarekin alkoholak nola izendatzen ditugun ikustea, orduan. Kasu honetan, bakarrik alkohol batekin bentzenoari deitzen diogu edo bentzenola, edo izen berezi badaukata da fenola. Beste kasu honetan, gogoratu beti lehenengo karbonoa izan behar dela alkoholarena. Bale? Eta gero, pentsatu behar dugu. Bueno, ba, zen oranzko hartu behar dut zikloan, karbonoak izendatzeko, posible den zenbakirik basuena lortzeko. Bueno, ba, bi aukera, ez da, bi noranzko, bale, aukera berdearekin, badaukagu 134 garren zenbakia. Eta aukera gorriarekin 145. Orduan, zein da aukerariko berena? Hau. Bale, zenbakiarena ondo dago, ba, bueno, begibista batean ikusten ez badugu, ba, bueno, beti daukagu aukera hori. Bale, begibista batean ikusten bada, pues, duzue hori egin behar. Bale, orduan, gero, radikalak izendatzeko, gogoratu, alfabetikoki. Beraz, iru etil, lau metil, bentzenola. Zergatik ez dut esaten bentzen bat hola? Bueno, ba, alkohol bakarra baldin badago, ziklo batean edo bentzenoan beti izango delako lehenengo karbonoa, bale? Ziklo batean guztiak elkarrekin daudenez, edo zein izan daiteke lehenengo karbonoa, beraz, beti alkohol bakar bat baldin badago, hori izango da lehenengo karbonoa. Kasu honetan, bi alkohol daudenean berriro funtzioak eduki behar dute posible diren zenbakirik basuenak. Beraz, nola has gaitezke zenbatzen, baita ere gero metiloa zenbakirik basuena izateko, baina kontutan hartu lehenengo zenbakirik basuenak izan behar dituztela funtzioek. Orduan, kasu honetan, bat, bi, bost, eta zei, hori daukera bat, beste bat, bat, bi, bost, eta zei. Bueno, argi dago, berdearekin lortzen dugula zenbakirik basuena. Bale, orduan era, ezabatuko dut gorria. Bale. Eta izendatuko dugu, lau, metil,
Bentzen, bat, lau, epa. Bat, iru, diola. Bentzeno, barkatu. Bale, gogoratu bi kontsonante jarraian, inoiz ez naiz, eta erditik zenbakiak egon, eh? Orduan, hori gertatzen bazaizue, ba, fijatu, ose, ahazten bazaizue, egin behar duzuena da, amaieran fijatu, eta bi kontsonante jarraian badaude, hemen zerbait falta zaizue. Bueno, beste adibide bat, bale? Gogoratu bentzenoaren posizio guztiak. Bat bi edo orto, bat iru edo meta, bat lau edo para. Orduan, kasu honetan bezala, bi erradikal dauzkagunean, bale, hori erabili ezakegu. Beraz, gure kasuan, izendatzeko, hau izango da, bat, tau, lau. Bale, izendatzeko, bueno, ba, lau, metil, bentzenola, hori beti indezakezue, edo, para, metil, bentzenola, edo goratu P, posible dela baita ere, metil, fenola, edo metil bentzenola, male? Fenola ez dugu erabili beste bietan, baina baita posible da, eh? Iru, etil, lau, metil, fenola, posible da baita ere, male? Kasu honetan ez, diola delako. Bueno, eta honekin alkoholei buruzko guztia uste dut eman dugula. Orain bakarrik geratzen zaizue praktikatzea.